Euskaltelen bezeroaren guneak aukera ematen dizu zure telefonia finkoa modu eroso, azkar eta errazean kudeatzeko. Telefonia finkoa atalera iristeko, joan bezeroaren guneko goiko ezkerreko aldera, eta zure produktu eta zerbitzuak atalean sakatu telefonia finkoa aukera. Unean bertan agertuko zaizu kontratatuak dituzun zerbitzu eta produktuen laburpena, tarifa finkoa, ekipamendua, bonuak, linea finko bat baino gehiago baduzu, hautatu bat haren laburpena ikusteko. Gainera, pantaila honetatik, produktu berriak gehitu edo lehendik dituzunak alda ditzakezu. Zerbitzu berri bat kontratatzeko, hautatu berria gehitu. Aukeratu interesatzen zaizun modalitatea, zerbitzua edo ekipamendua, eta sakatu kontratatu. Amaitzeko, berretsi zure eskaera onartu sakatuz. Bezeroaren guneak telefonia finkorako eskaintzen dizkizun abantailak ez dira horiek bakarrik. Zerbitzu osagarriak fitxan, Euskaltelen telefonia finkoak eskaintzen dizkizun zerbitzu aurreratuak aktibatzeko desaktibatzeko aukera duzu. Haietara sartzeko, zerbitzu osagarriak fitxa sakatu behar duzu. Kargatu ondoren, zure telefonia finkoak eskaintzen dizkizun zerbitzu aurreratuetako bakoitzaren egoera aktibatu desaktibatu ahal izango duzu, hala nola ahots postontzia, deien murrizketa. Nahi duzun guztietan sar zaitezke, azkar, erraz eta modu erosoan, Euskaltelen bezeroaren gunera, gure telefonia finkoa kudeatzera.